confesar que a veces no me gusta tu forma de ser. Luego te me desapareces y no entiendo muy bien por qué. No dices nada romántico cuando llega el atardecer. Te pones de un humor extraño con cada luna llena al mes. Pero todo lo demás le gana lo bueno que me das. Solo tenerte cerca siento que vuelvo a empezar. Yo te quiero con limón y sal, yo te quiero tal y como estás. No hace falta cambiarte nada. Yo te quiero si vienes o si vas, si subes y bajas, si no estás seguro de lo que sientes. Confesarte ahora, nunca creí en la felicidad. A veces algo se le parece, pero es pura casualidad. Luego me vengo a encontrar con tus ojos, me dan algo más. Solo tenerte cerca siento que vuelvo a empezar. Yo te quiero con limón y sal, yo te quiero tal y como estás. No hace falta cambiarte nada. Yo te quiero si vienes o si vas, si subes y bajas, si no estás seguro de lo que sientes. Yo te quiero con limón y sal. Kaixo lagunok, gu elregatoko eta iesibitzareko ikasleak gara. Gu sukarretako bideogintza tailerrean gaude. Espero dugu bideo oso gustukoa izatea. Kaixo, nire izena Kristina da, 13 urte ditut eta elregato ikastetxetik nato. Margostea gustatzen zait, eta aste honetan bideogintza tailerrean arituko naiz. Kaixo, hemen ditzen nauzu, elregatoko ikaslea naiz, 14 urte ditut, igeri egitea gustatzen zait, eta aste honetan bideogintzan tailerrean nauzue eta barre egitea gustatzen zait. Aste honetan sukarrietako bideogintza tailerrean. Iesi Baizabaleko institutuan ikasten dut, sukarrietan bideogintza tailerrean egiten ari naiz, gustatzen zaizki dantzatzea, futbolera jolastea eta mutilak. Kaixo, Itziar naiz, erregatu ikastetxean ikasten dut, bideogintzan tailerrean nago eta igeriketa eta erosketak egitea. Kaixo, Jose Bitxen naiz, Iesi Baizabal institutuan ikasten dut, 13 urte ditut, neskak eta futbola jokatzera gustatzen. Kaixo, Josu naiz, 13 urte ditut, eta elregatu ikastetxean ikasten dut. Irakurtzea eta igeri egitea dutatzea. 14 urte ditut, Iesi Baizabalen ikasten dut, proiektu itxasalarra bat egitera. Kaixo Bitxen naiz, 13 urte ditut, elregatoko ikastetxean ikasten dut. Bideogintza tailerrean nago eta mutilak eta futbola gustatzen dut. Naiz, 14 urte ditut, elregatu ikastetxean ikasten dut, bideogintza tailerrean nago eta Kaixo, Ane nauzue, elregatoko ikastetxean ikasten dut, DBH-ko 2. mailan hain zuzen ere. Igeri egitea asko gustatzen zait. Sukarrietan baso proiektua tokatu zait, eta aste honetan bideogintzako tailerrean arituko Iesi Baizabaleko institutua ikasten dut, futbola jolastea asko gustatzen zait. Kaixo Maialen naiz, Ibaizabalen ikastetxean ikasten dut, bideogintza traileran nago, 13 urte ditut eta itsasadarra proiektuan nago.